Anter Manterolai, eskertu behar dionik, seminarien gaudela, azkeneko urteetan, berarekin ni Dos Caballosen joen ginen behin bizitatzen Elako fundadorea, Manuel Robles Ajangiz, eta bizizan iparraldean, irten. Eta, klaro, hori be ilegala zan. Baina, ni hasi nintzen apurua mugak apuruat saltatzen, ez? Listo. Legea da hau, baina, eta apuruat arro sentitzen ere. Eta Robles Ajangiz bakarrik ez baizik, Manterolarekin ni joan nintzen behin, bizitatzen Mateo Mujika, gerra denporan, hemengo gotzaina, esuna bate zuena egin estatu mailako gotzainakin. Eta hau be, kanporatu egin zuten eta Erroma bialdu. Eta orduen, ni apuruat hasi nintzen ja legea apuruat. Eta estrukturak apuruat txarto ikusten. Seminarien dauela ere apuruate krisis antzerakoak bai. Nik esaten dute bizi zen du momentu baten apuruate karrera, oztopo karrera, ez? Ze jente aurrekoa daukasun eta agintaria zirenak inor enuen onartzen, enuen ondo ikusten. Esan niretzat aberasgarri. Eta orduen, momentu baten pentsatzen nuenik, agintariekin Eleixan egon, baina Eleixako agintariarekin nik enuen bat egiten. Eta orduen, nire burua, nintzen apurat filosofia, ez? Evangelioarekin lotuta, ero bienaventurantzasen jarraitzailea, baina ez Eleixa estrukturarekin. Eta filosofia horrek eraginda, agintariek esan duzen Eleixa barruan zure gogoko, ez? Eta horrekin jakiten zen duen itxura mantendu behar dira. Eta gero norberak koherentzia erabili eta egiten desune, pentsatzen desune, eta ez, baina ez obedituz ez haute bestea ez.